Miguel Etxenike. EAG-ko militantea izan zen. 1980 eta 1990 artean eta Eusko Jaurlaritza Hezkuntza Saileko lehen sailburua izan zen eta 1994 bitartean Hezkuntza eta Kultura Sailaren sailburua. Urtegi horietan Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea izan zen. Era berean, Euskararen normalizazio legean parte hartu zuen. Euskal Herriko Unibertsitateko materia kondentsatuaren fisikako katedraduna 1986. Geroztik Nafarroako Unibertsitatea lizentziatu zen, zientzia fisikoetan eta Asturiaseko Prentzi saria jaso zuen. Ikerketa zientifiko eta tekniko